Zurrumurru bat bezala hasi zena, jada forma hartzen ari da eta guri sorpresaz harrapatu digu, baina esan behar da Igor Julio gero eta hurbilago dagoela eta Erik Bretosen lehenengo fitxaketa izan daitekela atzo atera zen moduan, Markel. Bai, atzo Fabrizio Romanok iragarri zuen ja da Reala eta jokalarien arteko lehenengo komunikaketak ja hasi zela eta momentuz falta den bakarra, Brightonekin hitz egitea da, ez? Lehengo astean komentatu genuen pizkatxo bat zein da Igor Julio, nundikan dator, eta gaurkoan pixkat, harin azalduko dugu zeintzuk dian bere indarguniak eta baitxa bere ahulesiak. Nahi badozu, alguera hasi zenbat diru mugitxo duan azaltzen. Momentu honetan 20 milioiko merkatuko balioa dauka, 22 milioiko balioa izatera iritsi da, baina nahikotxo diru mugitxo du. Bai, ez dakigu Reala zenbat jartzeko prest egongo den, dakiguna da Realak fitxatu nahi duela eta Brightonek saldu nahi duela, hau da, ez da segurazki lagapen bat izango, edo horrela azaldu dute hainbat komunikabidek, baina, bueno, horixe falta zaigu jakiteko, zenbat diru izango den, egia da, berak ja, akordio bat duela Realarekin, bere kondizioen inguruan, bere egoeraren inguruan, hau da, kontratua zenbat urteko izango den, soldata, uste dugu, ez? Baina, bai, egia esan, orain arte dirua mugitu izan duen jokalari bat izan da, eta egia izan, guri ere ez ezaguna egiten zaigu, baina bere bideoak ikusita, esan genezake Brasildarra dela seguru. Ze, Bai, baloiarekin oso abila da, baina beste ahulgune batzu ditu. hori da, esan behar nizun, behintzat gerritik bera, Brasildarra dala, badakigu. Guztira, hogeita lau koma bost barkatu, milioi mugitxu ditzu, lau urte egon da Salzburgon, gero Italian 5 urte egon da, eta gero Fiorentinan 4 urtez egon eta gero, Brightonera, Premierrera bideiatu zuen, 17 milioingatik. Eta, fitxaketa interesgarria iruditzen zait, zentral eskerretik eta baitxare esker laterala izan daiteken jokalari bat da, utzuneak ditugun bi posizio ez jokalariengatik, baina bai kalitatearengatik. Eta esperientzia handiko jokalari bat da, 7 urtez liga handietan jokatzen ibili da, bai Premierren eta bai seriean. Bai, jada urteak dira Europan jokatzen, merkatua duen jokalari bat da, baina egia esan azken denboraldian ez du sorterik izan, jakin dugu ere, operatu egin dela, lesioekin arazoak izan dituela eta 4 hilabetez kanpoan egin dela, baina esan dezakegu, baloiarekin abila dela eta horrek reala bilatzen ari den profil hori betetzen duela, ez? Bere indargunekin jarraitzeko, batez ere pasetan oso abila da, baloiaren kondukzioan ere oso abila da, ez? Paseetan euneko laro eta mabiko, euneko laro eta mabiko eunekoa du, euneko laro eta bata trantzizioetan aurrerutz. Hau da, baloiarekin reala bilatzen ari dena da, ez dakigu Sergio Francisco nola jokatuko duen, baina filosofia hori bai jarraituko duela, ez? Gero ikusi behar dugu ere zeintzu diren bere ahulguneak, ze baditu. Bai, batez ere realak azkenengo urtietan izan duan arazoa, ez, estatikuan. Ikusi dugu, zentro lateral horietan arazoak izaten ari dela, ez? Eta jokalari honek, arazo geixo ditu. Ze egisa da 1,75 despeje itzen dituela partidako, eta dueloen irabazien portzentaia euneko 50 da. Osea, nahiko bajua. Alderatzeko eta pixkat kokatzeko, agerdekiaz euneko 70 izan zuan, eta Jon Martinek euneko 84. Osea, diferentzia oso handixea da. Orduan, etortzekotan ikusiko dugu, ze posizioetan izateko izango dan, baina badakiguna da, ez dela izango, Kaiser bat izateko ez. Ez, agian Kaiser hori beste jokalari batek, Kaiser izaera hori beste jokalari batek hartu behar du. Ez dakigu Jon Martin izango den 11koan edo Igor Zubeldia jarraituko duen, nik uste dut ez. Baina bai, azkenean Igor Juliorekin bilatzen dena da, Naie Fager bezalako profil kontrastatu batek hartzea, Hori da. bi lekuetan jokatu dezakeena, eta bueno, gero, egia esan guk ez dugu ikusi jarraikortasunarekin jokatzen, eta guretzat ere ez ezaguna da, baina badaude referentzia batzuk, kasu honetan Nacho Gonzálezek atzo Twitterren argitaratu zuen bezala, Nacho González Premier Leagueko kasetaria, Dazonen lan egiten du, La Media inglesan ere,
Eta berak bai ikusi du jarraikortasunarekin, eta esaten zuen Realaren jokoan ondo egokitu daitekeela Igor Julio, baina denbora asko doala benetan osasuntzu egon gabe. Orduan, horrek bai kezkatu behar gaitu, ze gainera Realak duen historialarekin are gehiago, Bai, bai. baina Erik Bretosen mugimendu hau logikotzat eman dezakegu. Bai, bueno, badirudi ja ehuneko ehunian daola, jolasteko prest daola, eta fitxaketa honek ere beste ate bat irekitzen dio Realari, edo, bueno, behintzat Sergio Franciscoren planteamenduari, ze hiruko lineakin jokatzeko orduan, badakagu eskerrian, bueno, jolasteko prest dagoen jokalari bat, ez? Orduan, neri ez litzaidake harrituko, o harrituko ikustia, Igor Julio, Zubeldia eta Jon Martin batera jolasten ikustia. Bai, planteamendu interesgarria da, eta honek beste eztabaida bat irekitzen du ere, nola geratzen den orain momentuan Realaren defentsa eta jokalari batzuen papera ere ikusteko dago, ez? Hmm. Adibidez, Jon Pacheco dago hor, Jon Pacheco, Argiena, igual. Jon Bai. Pacheco iaz Lenormanen testigu hori hartzeko deitua zegoen eta ez du hartu zen nahi gerteldu zen, orain hartu zezaken berriz eta dirudienez, Igor Julio helduko da, orduan 2030 arte du kontratua, Realak ez du konfiantza osoa berarengan edo ez du erakutsi hala Imanolek behintzat, eta orduan hemen beste eztabaida bat irekitzen da. Noiz arte iraungo du Patxekok bigarren papel batean edo bigarren plano batean. Bai, batez ere, bueno, nahi Fager bigarren buelta horretan, faltan izan dugunean, ez duelako pauso aurrera hori eman, ez? Mhm. Pentsatzen genuen, bueno, hori, zuk aipatu zuen bezala Lenormanen ostean, bera finkotuko zala postu horretan, baina ez da hola izan, eta momentu hontan bosgarren edo seigarren zentrala da. Ikusiko dugu baitxare eskuinetik Luken Beitiak lehenengo taldian jolasteko aukera izango denala ez, baina, klaro, bigarren mailako hori, sailkapen horren ostian, igual Sansen geratuko da. Orduan, bueno, rekonstrukzio edo restrukturazio handixa egongo da, batez ere atzeko linean. Eta nola interpretatzen dugu fitxaketa hau? Hori, zuk aipatu duzun bezala, Patxekona, eta baitxa inbertsio handia ingo dala. Ze 20 milioiko balioa du merkatuan, eta, bueno, Reala azkenengo urtietan inbertsio handixak itxen ari da. Eta, bueno, interesgarrena da, rendimendu inmediatua ematen digula fitxaketa honek, ez? Bai, azkenean Brightonek 17 milioi gastatu zituen Bai, hori berarekin, da. bi denboraldi jokatu ditu, aurten ez du sorterik izan eta 13 partia soilik jokatu ditu, orduan nik uste dut bai saiatuko direla berreskuratzen diru zati bat, ez dakigu zenbat izango den, baina bueno, argi dagoena da lagapen aukera hori deskartatzen dugula atera den informazioarekin. Orduan, hemen erronka handiena zein da, azkenean jokalaria osasuntsu mantentzea, bere tokia bilatzea Donostin, eroso sentitzea eta gero bere futbola erakusteko gai izatea. Ze futbola badauka eta hori ikusi duten denek esaten dute. Ikusiko dugu berrantolaketa hori nola ematen den, bueno, fitxaketa hau itxitzen den, ero ez, ze oraindik ez dago itxita, eta bueno, hemen egongo gara komentatzeko, ea heltzen den, ea ez, eta zer gertatzen den azkenean. Hori da, badirudi taldien arteko trabarik ez dela egongo fitxaketa hori, bueno, gertatzeko. Orduan, bueno, hemen mantenduko gera hor, bueno, egunkariei pegauta eta ea aurrera eramaten dan. Hori da.